Aldiz, Leiziak ezar naiz eta Akitania eskualdean autetxi naiz, Europe Ekologi Perden izenean. Egun etorri naiz hemen hunat hemengo hauteskundeak izanen baitira eta egun otan gai gira Europe Ekologin parte hartzeko politika guzietan, ez gira bakarrik ingurumenaz okupatzen, baina politika guzietaz, izanik ekonomia edo beste, eta orain erakutsi dugu kapable ginela parte hartzeko ediozoin gobernamendutan. Gu Akitania eskualdean baditugu hamar hautetxi, Frantziako gobernamenduan baditugu ere bi ministro eta erakusten dugu kapable girela badakigula zer nahi gaietaz mintzatzen eta gauzen aintzinarazten. Ara, hortako etortzen niz egun iparaldeko Europe Ekologi Lever partidoko izenean erraiteko gure sustengo osoa emaiten dugula Eko Berdeak taldeari presentatzeko hauteskunde hauetan eta zinez orain partido hunek ahal dituela gauzak konpondu krisi hunen karietara baitira ainitz gauza eta ekologiari gabe ez direnak konpontzen ahalko. Eko badoa.